bai, onair gaude. Eta sartu sintonia eta aurrera. Bai, zabagoaz. Goizeko 10:38 eta aurkezpenean esan bezala gaurkoan bueltan ditugu sustatuko lagunak. Sustatu.eusen teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte, hoietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen dizkigu Luistxo Fernandezek. Eta Twitch bidez ikusgai ere saio hau. Egunon, Luistxo? Egunon, bai. Zer moduz? Bueno, opor batzuetatik bueltaz, martxoa amaieran korrik eta gauzak eta ez ziren egon saio pare bat, eta gero, aste santuko eskola oporrak ditugu guk ere. Eta, zuere ibili zara oporretan, eta itzuli zara, ezta? Uste dut. Hala da, egun desente, 20 egun inguru. Ez aiguzu, nun ibili zara, anaitzen? Japon alden ibili naiz, Luistxo. Japonian, eta... sasoi batean, Japonia herrialde teknologikotzat geneukan. Hala da. Eta da, oraindik. Baina, esango nuket internet eta kontu hauek gehiago lotu direla Kaliforniarekin, Silicon Valleyrekin eta hola. Baina, eta gero aparte, telefono mugikorrak mundu guztiak dauzka, munduko alderdi guztietan. Baina, orain galdera nik egiten dizut zuri, anaitze. Teknologikoki zerbaitek deitu dizu atentzioa Japonian? Gurekin desberdina dena edo aurreratuagoa dagoena edo... Esamarra dauket, hasieran ez. Hemengo gauza oso antzekoak ikusten dituela. Gaur egun dagoen aurrerapen teknologiko hori Japoniatik asko iristen da, baina oso azkar iristen da gurera. Ez da lehen bezala, orain dela urte atzera, 10-15 urte atzera egina, agian Japoniatik iristen zan hori harrigarriagoa, edo Japonen zegoena eta hemen ez zegoena, nik uste ale hori handigoa zala gaur egun baino. Gaur egun gauza asko dare, honea oso azkar iristen direla, nahi argazkilaritza mundu asko gustatzen zait, kaskoak edo alakoak ere, eta egia esan gauza askoan ikusi ditut, onera orain dela gutxi iritsi direla, edo bai asko ikusten zan, kaskoak adibidez, marka bat aipatuko dugu, AirPodsak edo txikito horiek, orain erabiltzen dituzte batzuk, ez direla belarrian sartzen. Erabiltzen dituzte aro estiloko batzuk belarrian kanpoan jartzen direla. Hori bai, asko ikusi ditutela belarrietan. Baina nola, belarritako bat balitz bezala? Hemen kanpoan, horrela. Hola, koska eginez. Bai, hori da. Hori da, pixkat hola desberdina ikusi detena, eta gero, ez dakita, Japoniera joten zarena ez, robotak atenditzen dizu edo olako gauzak ez, baina bai ikusi dugu, baina egia esan oso globalizatuta dago dana, eta agian gaztegoak eranak ez, ohitutago gaude alako gauzak ikustera. Baina, hola, eta asko erabiltzen dute baita ere, iristen ari dela guain, eraztuna. Eraztuna? Applek ere atera du, eraztun bat, non kontatzen dizu zure taupadak. Hori eskumuturrekoan gehiago ikusten da orain, eta asko darabiltzen, baina txikitu dute Japonian. Eta eraztun bada, hori da. Eraztun bada, eta horrekin, kontrolatzen dute hori guztia. Baina bai. Gero ere kaleetan, hemen guain hasi da hirietan eta ikusten ere kamarak. Bai. Bideovigilantzerako edo ez dakit, baina han 10 metroro kamara bat dago. Kaleetan dana kamaraz beteta. Hori ere arreta deitzen du. Bueno. Kontakizun interesgarriak. Datorren urtean Txinara? Eskala Txinan ningenun, eta oso bitxia da baita ere Txina. Asko aldatzen da. Aireportua bizitatu zen duten gutxienez? Aireportua, eta ja oso bitxia zen baita ere. Hori ere, bueno.
Baina oso ondo, oso diferentea hori bai, eta oso gustora, eta bai, ondo. Errepikatzeko, Bai, suposatzen dut. Ni bi aldiz egon da nago Japonian, bai. oin jala zenbat, 18 eta Orduan bai. zazpi urte. Bueno, orduan ere, telefono mugikorrekin, zeuden, eta guk ere bageneukan, baina han bideo bat ikuste zuten. Eta gureak zian pizkatu oraindikan smartphone pantalla handi horiek baino lehenagoko garaian, eta han kristo guztia bideoa zuzeneko telebista mugikorraren bidez ikusten, horre deitu zian atentzio, eta baita ere QR kodeen irakurketa etengabea. Gauza guztiak zeduen QR kodea egin, eta horrekin iriste zian informazio zuzen askotara. Eta hori, eta beste gauzatxo bat ikusi nuena, bilatzailea referentziazkoa Yahoo zela. Bai, hori bai. Baina, bueno, berriro itzuli nintzen, zuere itzuli zaitez beste baten, eta, bueno, kontatuko dugu beste bat, ja? Baina hori aipatzen hemen jarraitzen badugu. Bai, guain dela 18 urte hemen teknologia, claro, etzeon aurrerapen asko, guain dela 18 urte, eta agian orduan baina baretuko zinela aldaketa hori. Gauza horiek deitu zidaten atentzioa. Eta zon ontolatua dauden hori berdin jarraitzen dutela, suposatzen dut. Bai. Rena iristen da puntu honetara, segundu honetan. Bai. Izugarria, bai. Hala, ze ondo, bete didazu espazioa, agur, datorren aste arte, ez. Bueno, kontatu dezakegu, Japoniaren inguruan, milaka eta milaka gauza. Bai, egin jozu zure buruari elkarrizketa bat, eta ordu bete-beteko duzu, azkar asko. Bueno, baina sustatuk Euskal Herrian jarraitu du, baina munduko albisteak emanez, eta, bueno, desente gauza joan dira, egunero publikatzen ditugu, egun hauetan, baina, bueno, aste honetako batzoi erreparatuko diegu, ondo iruditzen bazaizu. Hori da, bai. Eta, bueno, meme mundura egingo dugu salto? Bai, hori da, eta... Bueno, pues ikusi dezagun meme bat, pantalla partekatuko dut. Eta, bueno, pues sustatuko pantallara joan gara, eta ageri zaigu, estatu batuetako politikari bat, Marco Rubio, ongo atzerri ministroa dena, aserre arpegiarekin, Europarekin aserretu da. Eta bere, bueno, komentarioa da, Marco Rubio, Europak espadigu erabiltzen guzten bere baseak gukiran jotzeko, txiko ditugu eta bagoaz. Eta komentario honen inguruan, memea da, tipo batzuk diskoa pintxatzen, haber, entzuten da. Entzuten da, atzetik, bai. Eta, bueno, musika techno harin, disko harin bat da. Bai, bestela zori ez dizugu entzut. Hori da. Eta, bi morroi daude erretzen, ez dakit botilla bai, hor daukate, Martini, Berno, Campari, olako tragoak edatzen, eta pipu. Bai, oidan, itxura ez aso. Marco Rubio hori esaten du, bado, atzela batzea, hau da gure erantzuna, Bai, hori da. Eta beste bat ikusteagatik, antzeko termina, derrespiegel. Trumpek esan du, Europak derrigor parte hartu behar dela, Hormuzeko itxasartearen irekiera. Eta berriro, morroi hauen leheno zeuden disko jartzeko pista baten atzean bi azutik, eta orain daude, igandero udatiar mai baten bezala, terraza batean. Kasu honetan, berrio jarrera horrekin, oso ondo, kasu honetan garagardo bat, beratzen, eta... Bueno, pues, hau da. Eta bikote hau, famoto bihurtu da. Nondik datorra guztia? Eta, bueno, irudi batzuk sortu dira, Europarra resistentzia. Bueno, kontua da, eurak musika bikote bat dira, izena dute Mind Enterprises,
inglesezko izena da, baina bi Italiako bi morroi dira. Egiten dut, bueno, pues, musika tekno hori, baina italo disko, bueno, aspaldiko estilo bat, baina, bueno, pixkat revival bat, baina, bueno, ikutu berria egin, eta, bueno, oso musika arin eta, bueno, dantzagarria, hola ibiltzekoa, ez da tekno bat, hola tuku, oso gogorra, baina estetika horrekin hornitzera dute, euren promozio rilak eta holako bideo laburra jartzen dituztenak hortikan, badira eurak itxura horrekin, ez dut uste denbora guztia, bizi direnik kanpari eta pernot edaten, baina, bueno, promoziorako itxura hori, itxura retro, ez axolati, ez guai moduko bat, ez, eta, orduan, eurak bideo horiek egin, eurak ez, baina norbaitek aukeratu du, bueno, estetika hau erabiliko dugu, alako, maga mundu estatu batuarraren kontrako adierazpen ironiko bat egiteko, maga mundua eta Europar, nola baita zateatik perro sanchismo bat, egon zaitezke ados edo ez Europak benetan resistentzia planteatzen duen maga munduaren aurrean, baina, bueno, hildoa, asko bustigabe, hildoa horixe da, eta, bueno, pues, ez dakit ikusi dituzun zuk, Instagramer saiatu. Nire algoritmoki ez dit erakutsi. Ez ditu erakutsi. Bueno, TikToken eta Twitterren asko da biltzala, ikusi dut, eta, bueno, aita santuarekin ere bai, eta bueno, en fin. Nola asko sartzen den Trump eta kuadrilla hori, Europarekin, azken aldi honetan, horixe, orduan, sustatuko artikuluan, adibide batzuk eta informazioa eman dugu, eta, bueno, gero maine enterprisesekin nola lotu eta bere musika entzun nahi duenak, hortarako ere, bide. Jarri duzu. Ikusten duzuenean hortik, referentzia bat. Zer dira, txantxetan nahi dira, baina serio ere bai, musika egin eta saltzen dutela. Hori da, primeran. Bueno, memeak eta gero, aplikazio bat, Taxania, aipatuko dugu. Taxania, bai, egunean behin bezala, etxe honetan egindako aplikazio bat, eta benduan lantzatu genuen, aipatu genuen hemen nola zebilen, eta, bueno, azte santuan, pasatu du mugaban, 1 milioi bat partida jokatu dira, horrek esan nahi du 2 milioi leku, 2 milioi alditan bintzan lekuak erakutsi diala, eta egundaka batzu dira, orduan, estadistika batzuei begiratu diegu. Ze ondo? Eta ariketa bat proposatuko dizut. Ni galdetu ziten ze Japonietikan jolastu non, eta galdetu ziten, zebilen, ondo zijon, bai. Bai. Etzen un toki gehitu, bueno. Pues, azu. Bueno, igual, ez dago oso argi aplikazioan, berdin dio. Ariketa, beste jokatuko, ez dakit gauko jokatuko duzu, baina ni planteatzen dizut. Vale. Eta, partekatu behar dut, hemen ere, pantalla bat. Bueno, gogoratzeko, Taxania da Euskal Herriko txoko baten argazkiak agertzen dira, mapan aurkitu behar da txoko hori, eta gero mundu mailakoa. Bueno, ez du Taxania jokatuko, baina erakutsiko izkizut lau argazki, eta kokatu behar duzu hau nun baiten. Bueno, ze ikusten duzu, anaitze, irrati zentzuteko. Pupi ikusten dugu? Pupi, izena dauka gainera. Igarri duzu, nun dago Pupi delako hau, zeren aurrean? Guggenheim Museoaren aurrean. Hori da. Eta atzetik ikusten dugu, eta hementxe daukagu. Bueno, oso ondo hau. Eta hau mapa ban irekita, urbilduko zinak, ez da? Bai. Bueno, pues hau da Euskal Herriko toki errazena. Ara! Eundaka leku daude, baina bakoitza 1000 eta 2000 ikustaldi artean, media batzuk atera ditugu, jendea ze instantziatara geratzen dan, eta Euskal Herriko toki errazenak dira. Guggenheim Museoa. Bale. Gainera, beste ikuspegi bat dago toki batena, Guggenheim Museoa. Kontxako badia. Bale. Eta hirugarrena, abera asmatzen duzu.
Bueno, ez dizut erakutsiko, baina esateagatik. Futbolarekin zer ikusia dauke? Bai. Ara. Bueno, irakurri duzulako albistea. Bueno. Ez zara sartu detailean? Bueno, Ez, nik izango detailean dizut. ez. Ze normalean irakurtzen ditut baina. Ipurua estadioa. Ara. Eibarko futbol estadioa. Ez nola futbola, asteburu danak beida gaude Bai. futbolari. Bueno, kontua da, bueno, Pixkat ere. toki ezagunak izan daitezke, baina gero da mapan kokatzea ere bai. Eta orduan, Vale. ikusi dut adibidez, Donostian toki bat baino gehiago dago, baina pixkat urrutiago, jakin gabe zehazki nun dagoen, Miramar jauregi edo Aieteko jauregia Vale. jendeak koka dezake Donostian dela, baina gero mapan hartuta hurbildu, pixkat zailagoa da, eta Kontxako badia bai ikusten da, mapan errezago, eta bueno, horregatik izan daiteke. Bueno, pues hauek Euskal Herriko toki errazenak eta orain goazen zailenarekin. Ai, vale. A ver. Nek ez du asko esaten, ez da, pasatuko diot. Ostras. Eliza bat, zezen plaza bat. Utzi, pixkate, beste bat mendialde bat. Vale. Eta hemen ez da ikusten duzun, baina izena esaten dugu. Bai, Aedo. Aedo. A-H-E-D-O. Orduan, lehen pupi bezala, esan dezakezu, zer dago, anaitze? Aedo. Bai, eta nun dago? Hori ez. Ikatu zazu mapan. Itxuragatik, Itxuragatik. Eliza bat, letreroarekin ikusten ari gara orain, Twitch bidez. Bizkaia Arabako muga horretan? Ez, hori... Mendialde hau. Hau Sandonato bezala, Mateo. Non klikatuko duzu, Araba eta Bizkaia artean, edo Nafarro eta Araban artean. Bueno, oker. Ai, ama. Karrantzan dago, Aedo. Orduan. Utzi da zu pasatuko itxiko dugu hau. Bai. Esan iten, toki zailena da, ze, bueno, inok ez dakin hundagoen Aedo, letreroan jarri arren, eta Euskal Herriko Karrantza dago Bizkaian mendebaldeko muturrean, eta orduan bazuk bezala, Nafarro erdialdean edo kokatu ezkero ere urruti geratzen da. Eta distantzia ertaina pupirena kilometroa baino gutxiago da, ikusi duten guztien artean, hemen da 96 kilometro. Ostras. Ez dakizunean, Araba erdialdea. Karo, bai, gutxi gora bera. Kostaldea baldin bada gutxienez, pues kostaldeak marra bat, itxasua ikusten bada marra bat da, baina mendialde bat, orduan, jenteak nik uste Nafarroan edo Auskalo nun, edo Pirineotan ere bai edo kokatzen duela delako toki hau, eta hori da toki zailena, eta esango dizkizut, besteak ere bai, sailkapen bat, Trapagaran herriko Eliza, bigarren zailera, 93 kilometro, Aedo 95 kilometroa ertaina, Derio, Bizkaiko herri bat, baina, bueno, akaso arkitekturak eta despistatzen du, eta Petilla Aragoi, laugarren posizioan hori da, Nafarroako ekialdean nola, ez dakit, esklabe batzuk daudela Aragoi barruan herrixka bat, dago, Zaragozako probintziaren barruan inguratuta, eta hori ere, nola, mutur batean dagoen, jenteak klikatzen du, ez dakit nun dagoen hau, eta horregatik, muturretako herriak, pixkat dira zailago, ez? Begira. Eta, bueno, beste estadistika batzuk ere atera ditugu, 100 toki horienetan, behiratu diegu 100 errazenei ere, bai, sustatu artikulu baten dago kontatuta hau. Eta hemen ikusten da, bueno, pues alako joera bat edo, Bizkaia, Bilbo, Donostia eta Gipuzkoa hor daude toki asmatuen, 100 toki errazenen erdiak, baina gehiago hor daude. Bilbo irian 18 toki erraz, Donostian 16, Gipuzkoa Donostia kenduta 25. Eta aldibidez, Iruñan 5 toki bakarrik, eta Nafarroa Garaia kendute Iruña 2 bakarrik, ezagunen artean. Eta Iparra Euskal Herrian, 8 leku bakarrik, 100 horien artean, eta danak Lapurdin. Ez dago Nafarroa berean edo zuberoan, 100 lehenetan identifikagarrien dagoen bat.
Hau ere erraztera pentsatzen dut baldintzatzen duela, pixkat bai, nondik jokatzen dan, ez? bai. Erabiltzaileen Zera, bueno, pues erabiltzaileak ezagutzen dugu hola, baina, claro, es que, geografikoki ere ez dugu hau ezabatu nahi, ez dugu nahi zailtasuna, jenteak erraz jokatzea eta ondo dago erakartzeko, baina erakutsi ondo behar da. bai, bai. Ikuste, esan dezagun, nazional, bat, edo, ez? Eta toki zailak ere egon behar dira, eta gero, begiratzen diozu Euskal Herriaren mapari, eta Euskal Herria eren, erdia baino gehiago dira herrixkak, Bai. Araba, Nafarroa, eta iparraldean Bai. eliza bat eta lau etxe. Mhm. Jente gehiena ez da hor bizi, birietan bizi da, baina geografia baldin bada, lurrazala erakustea eta tokiak erakustea baldin bada, Mhm. toki gehienak dira holakotxeak. Eta, bueno, Bai. batzutan Baina letrero polita jartzen da dugu. baita ere, polita da. Tokiak, bai, uste dut, ez ezagutzea, eta, hombre, hau zan, horre, jokatu ondoren ezagutzea, puntutxu bat badela. Bueno, Bai. beste batean nazioarteko puntuekin egingo dugu analisi bat, Oso ondo. eta igual itzultzen gara berriro ana komentatzera ere. Primeran. Luisio, mila esker beste behin gurean egoteagatik. Informazio gehiago, albiste gehiago, sustatu.eusen. Ondo izan. Hori da, datorren astera arte. Agur. Aio!